Bai, erabiltzen ditugu batzutan komentatu dugun moduan, ez? Oraintxe bertan anglogismo hauek, ez? Esango genuke workaholics hau dela lanarekiko obsesioa eta gizartean dagoen arazo importante bat da, eta bestea da kirolarekin, ez? Azkenean obsesioekin jarraitzen dugu eta mota bakoitzak izendapen bat dauka eta egoki erabiltzeak, zentratu egiten gaitu, ez? Arazoan. Lanarekiko obsesioa hori da, ez? Gure pentsamendua zentralizatuta dagoela horretan eta gehiegizko garrantzia ematen diogula. Nola ematen da, zenbat ordu ematen dituzun lanean, bai lan orduetan eta bai lanetik kanpo, ez? Ze balorazio egiten duzu ere besteengan, ez? Nola hitz egiten duzu horren beste ordu sartzen ez dituzten edo horren besteko ardura jartzen ez duten pertsona hoiengan. Eta gainera, arazo bat dago, justo honekin, ez? Eta da errefortzu positiboa. Klaro, lan ordu sortzen dituzunean egunero pila bat eta bar, zer gertatuko da? Normalean lanean gora joango zarela, ez? Eta soldata igoko dizute, edo postuz igoko dizute, edo ardura gehiago izango dituzu, eta horrek errefortzua handia sortzen du. Alderdi positibo horrek errefortzatuko du sistema hori, eta ondorio ze galera egongo dira, sozialki ere arazoak eukitzea, familiaren barruan etzarelako etxera garaiz etortzen, estres egoera larriak izatea, eta orduan ezaugarriak izango lirateke, bai, errefortzu positibotik, ordu asko sartzeak eta ardura handia eukitzeak ondorio positiboak izango dituela lanaren barnean, eta bestetik, errenuntzia badagoela, ez, nolabait bizitza pertsonalean eta horrek izango dituen beste arazo asko hoiekin. Eta hitz egiten badugu kirolarekin obsesio hori dutenekin, gauza bera, ez, zenbat ordu sartzen dituzu, zenbat egunez ari zara kirola bat egiten, nola obsesionatzen zara batekin, ez, korrika egiten dutenak, txirrindulan ibiltzen direnak, edo beste batzuk ere bai, bizimodu bat bezala sortzen dute azkenean kirola hori, eta noski horrek eragiten du familian, gizartearekin harremantzeko orduan, lagunekin, ze gainera osasuntsu egoteko ere, bestetan esan dugun moduan, ez, horrek dakarren, diru inbertsioarekin, elikadurarekin berriro sartzen gara, osasuntsu egotearen historia honekin, eta hor nahazten dira gauza pila, eta hemen ere bai, errefortzu positiboak, ez? Ze ongi, sano nago, argal, muskuluak ez dakiz zer, eta bestetik ezin naiz nire dietatik atera, ezin naiz egun batzuk egin gabe egon forma galtzen dudalako eta gero ez dute rekuperatuko eta horrelako ideia irrazionalak, hori dago mahai gainean, ez? Horrelako arazoekin. Errefortzu positiboa hor dago, ez? Nola ondorio positiboak izaten ditugun, baina baita ere nondik, ez? Zeintzuk diren baloreak, adibidez lanaz ari garenean, estatus bat lortzea lanaren munduan, ekonomia maila altuago bat eukitzea, hori dago hor, ez? Orduan, estereotipo horiek betetzearen behar hortatik. Beste arrazoi batzuk, nola gizarte honen diskurtsoan sartu diguten lanaren kontzeptua eta identitatearena bat eginik, ez? Nola nahazten ditugu nire pertsona eta nire lana bat balira bezala. Horregatik askotan aurri galdetzen diegunean, zuk zer nahi duzu handitan izan, beti lanaz ari gara eta ez beste kontzeptuetaz. Horazten daia, lanari garrantzi ekstra edo estremo hori ematen, ez? Eta bizitzan beste gauza batzuk dira, daude, baina horren zentratuta gaude eta gizarteak horren garrantzia handia ematen dio, azkenean hor sartzen garela, eta egoera desegoki hauetan ikusten aldugu gure burua. Limiterik gabe lan eginez, lana etxera eramanez, gauetan lan eginez, eta horrek dakartzan estres maila handiarekin. Kirolaz,
gaur egun batez ere ez ikusten da gero eta obsesio gehiago dagoela orokorrean kirolarekin, aurrak kirol bat egitea derrigorrezkoa dela dirudi, bai? Ez da ulertzen kirola aktibitate ludiko bat edo osasuntsu bat bezala, baizik ematen zaizkion balore ekstra guzti horiek nola azkenean estremora eramaten diren eta nola esageratzen dugun, ez? Kolektibokiko jokatzen ikasi individualki, zer den galdu eta zer den irabazi. Bueno, hortik ja hasten gara aurran hauengan eta gero nerabeak dira, gero bai? Gero eta exigentzia maila eta kompetentzia handiagoa dago haien artean, eta azkenean gero helduarora ere heltzen gara ideia horrekin. Edo aldrebes ere bai, batzutan gertatzen da oso bizi txarra edo izan dutenak, ez? Asko atera direnak, drogak, ez dakiz zer, bapatean uzten dute, eta orduan gauza bat bestearekin sustituitzen dute, eta hasten dira hor, txirrindula edo korrika edo gimnasioa ez dakiz zer, eta azkenean, egin dutena da, gauza bat kendu beste bat jartzeko, eta ez dute azkenean bizi normalizatu bat egiten, ez? Besteek bezala. Bale, lanaren inguruan nik bi gai jarriko nituzke mahai gainean, ez? Bata da, objektiboki zenbat denbora pasatzen dudan lanaren inguruan eta bestea izango litzateke zenbat denbora kendu diodan bizitzako beste gauzei. Eta ez gara kontziente, gero eta lan gehiago egin, gero eta lan gehiago egin behar dugu, eta orduan gero eta estres gehiago dugu. Eta askotan, ideia da, gehiago egiten badut lan eta ordu gehiago ematen baditut, hobeto antolatuko naiz eta hobeto egingo dut dena, eta orduan gertatuko dena da estres gehiago izango duzula, ez duzula limiterik jartzen. Orduan, kuantitatiboa oso importantea da, naiz eta bere diskurtsotik esan, horrek ez duela garrantzia edo ez da liola inporta, ez? Berak nahi duelako lana ongi egin. Bai. Eta kirolaz ari garenean, hori, hasten garenean onurekin gaude zentratuta, baina gero esageratzen ari gara edo aitzaki moduan hartzen ari gara, ez? Bestela sentitzen dira errudun edo antsiedadearekin. Beste batzuk kirola ebaditzeko erabiltzen dute, ez? Horrela ez dut nire arazoetan pentsatzen, zentratuta nago honetan, helburu hau daukat buruan, eta horrela beste guztia alde batean uzten dut. Eta sortu alditu galera baita ere pertsonalak, ez? Askotan entzuten dugu kalean eta bar, bikoteen artean adibidez, ez? Denbora asko pasatzen duzu honetan eta ez duzu beste denborarik beste gauzarik egiteko. Edo, gertatzen dena askotan da, bikotea adibidez, laguntartea gehitu egiten direla, eta orduan, horien artean ja errefortzu handia sortzen dela, ez? Hobetu beharrean okertu kasi egiten dela. Lanaz ari garenean, baloretaz ari gara, ez? Orduan lana hortik doa, kontu handia izan behar dugu, ez? Non jartzen ari garen gure balioaren oinarria. Konpetentzian, baldin bada, estatusean, hori guztia lortzeko, lan ordu pila sartu behar ditut, esfortzu handia egin behar dut, eta horrek ze ondori izango ditu niregan. Orduan, prebentzia hortik dator estereotipoetaz, exigentziaz, eta non jartzen dugun fokoa. Hori ere, limeteekin dauka harremana, ez? Bai besteekiko, nagusiarekiko edo lankideekiko eta baita gure buruarekiko ere bai. Jakin behar dugu noiz arte egin behar dugun lan, zein funtzio hartu behar ditugun eta gure ardura noiz hasi eta bukatzen den argi izan behar dugu. Kulturalki ere ardura gehiegi ematen zaigu honekin eta horregatik askotan jendeak pentsatzen du ezin dela lanetik faltatu edo ezin duela baja bat hartu edo ezin duela horrelako erantzun bat euki edo horrelako egoera bat euki lanera joan behar duelako, ez? Ardura gehiegi eukitzea hor barnean. Eta kirolaz ari garenean, hori, zein den benetan kirolaren funtzioa, zer nahi dugun, zertarako, zer nahi dugun lortu. Eta horre guztiak
ze eragin daukan, zein den errealitatea. Errealitate horren barnean, esatea, bueno, inguruak ja ez nau deitzen, ze ez naiz inoiz beraiekin joaten, bikoteak esan dit, pasatzen naizela. Bueno, igual hausnartu behar dut nire burua, eta objektiboa izan, zenbat kirola egin behar dut benetan ongi egoteko, osasuntsu, eta nire bizitza bai pertsonalarekin, bai lanekoarekin ere, kompatible edo izateko, ez? Bueno, lanaz ari garela, nola eragiten duen gure bizitzan, gure bizitzan normalean. 45 ordu baino gehiago lan egitea. Atseden hartzeko egunak ez ikustea, askotan pelikuletan entzuten dut, pertsona batek behar ditu oporrak eta esaten dio nagusiak. Bai, hartu egun pare bat, daramazu 5 urtez oporrak hartu gabe. Bueno, zein mezu da hori, Claro, esaten ari eguna da, estatus maila batean egoteko hori egin behar dugula, orduan horretarako errentzatu behar dugu. Nola eramaten dugun lana, etxera, etxetik lanera, eta nola joaten garen kotxean ere laneko kontuekin hizketan, eta orduan horrek dakarren karga mentalarekin, eta horrek dakarren estresarekin, sortzen ditugu antsiedadearekin harremandutako nahasmendu pila, bukatzen dugu depresio larriekin, fobiekin batzutan, lanarekiko edo egoera konkretu batzuekiko, eta askotan gorputzare deskonpentsatu egiten da, ordu gutxi egiten ditugulako lo, ez dugulako ongi jaten, ez dugulako denborarik, eta horrelakoak, orduan ondorioak, ez di bakarrik denbora kontukoak, baizik, inkluso fisikoak ere izaten aldira, eta gero hortik errekuperatzeko, zailtasunak edo denbora bat beharko dugu. Kirolaz ari garela nola sortzen alditugun ere beste nahasmenduak, Gauza bat da obsesioa kirolarekiko, berez kirola egitea ez da txarra. Kirola asko egitea zergatik izan daiteke txarra, horrek dakarren guztiarekin, errenuntziatu behar dut beste gauza batzuetara isolamendua ekarriz. Elikaduran nahasmenduak sortzen alditu dieta restriktiboak eukitzeagatik. Gorputzean ere ondorioak, gero eta kirol gehiago egin, ere, hasten dira gero, mina daukat hemen edo bestea, eta orduan nola konpondu gero hau, zer behar dut egin, eta batzutan gainera konponbidea kirol gehiago egitea izaten da, eta obsesio horrek azkenean estresa ekartzen du berriro, antsiedadea, eta horrelakoak, Lanaz ari garenean, lehenengo tratamendu kognitibo bat egitea oso importantea da, ikusteko gure lanaren ideia zein da, gure pertsonarena eta identitatea nola dagoen harremanduta horrekin, zer nahi dugun lortu benetan lanean, hori alde batetik. Eta gero bestetik, konduktuala, edo jokabidezkoa, limiteak jartzen ikasi, horrek antsiedadea handia sortuko du horrengan, eta beharko ditu baliabideak hori gestionatzeko, erruduntasuna, lehen ardura horri erantzuten nion eta orain ez, eta orduan zer gertatuko da, gauza horiek. Eta ikerketek esaten digute ere bai, metabolismoan eragina daukala, normalean gainera, alde batetik, obsesioa ari garenean, normalean, bulegoetan eta egiten den lanaz ari garelako. Eta orduan pertsona beko egiten dira denbora asko eserita, eta orduan elikatzen dira gaizki, ez duteia kirolik egiten batzutan, eta horrek eragin dezake gure pisuan, gehiegi pisatzea, edo metabolismoan eragina eukitzea, eta horrelakoak. Orduan, ikusten baldin badugu hor arazo bat dagoela ere bai, egon beharko dugu ere lanketa bat osasunari begira nola zaindu gure gorputza eta zer jarri zerren aurretik, Kirolaz ari garenean, hemen ere bai ideia, ideia irrazional hori desmontatu eta ikusarazi obsesioak eta osasuntsu egoteak gauza desberdinak direla,
Eta nola erabiltzen dugun osasuntsu egote hori aitzaki moduan kirola egiten jarraitzeko. Bestetik, hartzea informazio iturri zehatzak eta formalak, entrenatzaile batekin behar baldin badut egotea, eta ez egiteko, kirola mingarria dena, obsesiboa, denbora pilak intzen diguena, eta benetan ez duela hobeto egotea eragingo, bai? Nire igual funtsezkoa irudituko zitzaidan esatea, azkenean oinarria obsesio bat dela, ez? Eta jartzen diogunean izen bat eta esaten dugunean nahasmendu bat dela, benetan eragina handia daukala gure bizitzan, interferentzia bat egiten duela. Ez digula uzten gure bizitza normaltasunez garatzen, eta horregatik esaten diogula nahasmendu. Eta horregatik esaten digunetenean ingurutik, ez? Obsesionatuta gaudela zerbaitekin, hausnarketa hori egitea oso importantea dela, kirola egitea normala da, lana egitea derrigorrezkoa, nik esango nuke. Hori ez da arazoa da, eta arazoa ez da gehiago edo gutxiago egitea, baizik nire bizitza hortan zentratua egotea, nire buruan dagoen gaia beti hori izatea, nire bizitza hortara baldintzatzea denbora guztian arazoa hor dagoela eta horregatik deitzen diogula nahasmendua, ez, egoera honi. Lanarekiko obsesio horretan kontu handia izan behar dugu, askotan esaten dugu diruarekin, ez, harremantzen dugu, diru gehiago nahi du, ez dakiz zer, eta askotan ez da horrekin, edo gehienetan gehiago da validazioarekin, ez, nola ikusten duten identitatearen kontua, ez, nola ikusten duten bere burua hobeto edo hobea dela, ez, geroz eta estatu hobea izan da lantokian, edo geroz eta efikazagoa izan, edo gero eta ardura gehiago, horrek betetzen duela pertsona, ez horren beste diruak. Bai, eta kirolarena, ze ideia gauza bera, ez, gure nola harremantzen dugun askotan kirola egitearena irudiarekin, ez, autoirudiarekin, argaltasunarekin, edo tabar, eta askotan da, beste gauza bat, helburu batzuk lortzea, forman mantentzea, kirol mota batean oso ona izatea eta sartzen diraia kirol berdina egiten duten beste pertsonekin konpetentzian eta bar, eta funtsa dela batzutan hori garaitzea, ez? Eta eson berren beste osasuntsu egotea, ja. Nik uste kuantitatiboa dena ikustea oso adierazgarria dela, zenbat ordu sartzen dituen, zenbat dedikatzen duen, nola jartzen den hori lortzen ez duenean, nola eragiten duen bere biziko egunerokotasunean, ez? Lo orduetan, elikaduran, gizarteratzean, familian egoteko orduan, familian presente dago, baina dago lanean, orduan ez zaude familian, ez? Horrelakoak, orduan. Ikusi behar ditugu faktore hauek, zen galera izan dituen, eta zenbat horri horrenbesteko orduak dedikatzeagatik, ez? Jarraibideak izango lirateke, hausnarketa horren barruan ikustea zein mailatan gauden, ez? Bakarrik egiteko hortik ateratzeko gaitasuna dugun, erregulatzeko, baliabide batzuk bilatzeko horri aurre egiteko, ez? Ikusten baldin badugu, ezin dugula, antsiedade handia dugula, estresa handia, erruduntasuna, eta ikusten badugu bestelako nahasmenduekin elkartu direla, elikadura, loa, harremantzeko arazoak sortzea eta bar, orduan igual profesional baten gana joan behar dugu, horrekin guztiarekin lan egin eta oreka bat bilatzeko. Ze askotan, egunerokoan egin beharreko gauzak direnean oso zaila da oreka bilatzea, batez ere arazo bat izan dugunean. Batzutan oso pauta zehatzak ematen dira, zurruntasun horretatik ateratzeko, exigentzia horretatik, limiteak jarriz, esplizitoki esan zenbat egunez egiten alduzun kirola, eta ze kirol mota. Eta orduan, igual behar dugu beste pertsona baten laguntza, ez? Entrenamenduan aditua dena.
elikadurarekin, orduan behar dugu igual nutrizionista baten laguntza. Lanaz ari garenean, lanaren obsesioaz ari garenean, zenbat ordu ematen dituzun zehazki, ez eraman lana etxera adibidez, asteburuak atseden hartzeko dira, eta klaro, horrek antsiedade handia sortzen badu eta erruduntasuna handia ere, psikolo batengana ere joan behar dugu agian hori dena kontrolatzeko, ez? Bueno, lanaz ari garenean, gurpil baten moduan da, ez? Orduan, geroz eta lan gehiago, geroz eta hobeto sentituko naiz errealizatuagoa, baina horrek zer ekarriko dit lan gehiago egin beharra. Orduan, galera asko ekartzen ditu pertsonalak batez ere, estresa handia sortzen du eta fisikoki eragina handia dauka horrek, organikoki ere bai, eta gero, bueno, badago beste parte bat ere bai, lankideekin eta barrez, nik lan gehiago egiten badut, ze arazo ekarriko dizkit lantokiaren barnean ere bai, desoreka horiek sortzen direlako, ez? Askotan etortzen da jendea eta esaten du, ez daki zeinek egiten du beti besteek baino lan gehiago eta hori konflikto bat izan daiteke, eztabaida sortu dezake lankideen artean, ez? Eta igual besteak ez du ulertzen, zergatik haserratzen den lan egiten duelako, ez? Edo nola errenunziatu behar dugun lanean ari garenean horrela, ez? Beste batez ere osasuntsu egoteari, ez? Elikatzeko moduari, mugitzeko ohitura galtzen dugulako, eta askotan egin barnean gaude, ez? Horren barnean gaude, ez garela kontziente inguruan gertatzen diren gauzetaz, eta horrik, bueno, binkulazioetan ere eragina handia dauka. Eta kirolaz ari garenean, bueno, klaro, askotan ingurukoen bizitza ere baldintzatzen aldu, zergatik, begunero kirolagin behar baldin badut, agian bizi familiarrean daukalako eragina, edo egunero egin behar baldin badut lana, baldintzatu behar dut ere bai nire bizitza, ze lanera joan behar dut ere bai, orduan nola moldatuko naiz dena egiteko, eta nire bizitza osoa baldintzatu behar dut hortara, horrek darkartzan beste galera askorekin batera. Bueno, lanaz ari garenean, ez dago sektore konkretu bat, bai esan du dala agian, badagoela estereotipo hori ez, bulegoetan eta bar, goiko postu horietan, klaro, goiko postu horietara heltzea errazagoa izanen da obsesionatuta baldin banago, nire lana izango da handiagoa, ondorioak izango dira hobeak, eta orduan hor errefortzu positibo hori izango dut. Baina askotan etortzen dira hemen, ardura askoz ere txikiagoa duten pertsonak lanean, eta ere bai horrelako jokabideak dituztenak, eta nola ardura hori nola igotzen duten, ez? Eta nola, baina gauzak adibidez katean, ez? Fabrika baten barnean, eta nola jartzen diren, makinak faiatu duelako edo ez dutelako lortzen produktibitatearen helburua, eta agian bakarrik daukate piezak egiteko ardura, ez daukate gehiagorik, ez? Orduan, gero joaten dira etxera eta jarraitzen dute horretan pentsatzen, eta bere gaia bakarrik da hori, eta horregatik, bueno, esatea sektore konkretu bat dagoela, ez da hain erraza. Egia da, sektore batzuetan gehiago emango dela, nolabait ere exigitu egiten delako perfil hau. Baina berez edozein tokitan aurkitu daiteke. Eta kirolarena, bueno, ikusten dugu gizarte honetan gero eta orokortuago dagoela, nola jendea hasten den bai txikitatik edo bai helduaroan kirolarekin, eta batez ere gizonezkoak izaten dira geroz eta adina gorago joan, gero eta emakume gehiago, bai, hori ere ikerketek esaten dute ez, ja hasi dela pixka bat orekatzen bi generoen artean, eta adina, bueno, egia da, osasuntsuago egoten garela gazteagoa garenean, gehiago ematen aldugula, eta adina gora joan ahala, txikitu egiten dela. Hala ere, aurkitzen aldugu ere, jendea heldua dena, eta ere obsesio hau duena, eta jarraitzen duena kirola egunero egiten, eta modu desegoki batean, ez? Desegokia zergatik, gure bizitzan oso eragina handia duelako.
lanaren inguruko obsesioaz ari garenean, ikerketek hori esaten digute, ez? Ez dela horren beste sektore profesional batean, bai egia da sektore profesional batzuetan ia exigentzia bat dela eta orduan hau asko ematen dela. Baina besteetan ere horrelako arazoak ditugula berdin-berdin. Eta ikerketak gero eta gehiago doaz prebentzioari begira, ez? Hau alor askotan gertatzen da, azkenean osasunaz ari garelako eta osasuna hobetzeko prebentzioa oso importantea delako. Orduan, ebaluatzen dituzten edo ikusti dituzten faktore batzuk eragina dutenak, ez? Horrelako garapenean, badira, menpekotasunak onartzen ez direla, goraipatzen direla oso langileak direnak eta oso premiatuak izaten direla, oso informazio gutxi dagoela honekiko, jendeak ez dakiela oso ongi identifikatzen oso onartua dagoelako gizartean, eta orduan askotan oso zaila delako desberdintzea, zer den lana gustoko izatea eta lanari dedikatzea, eta beste bat zer den obsesioa, ez? Non dagoen muga hor desberdintzea, refortzu positiboa handia dagoelako hor. Eta, arazo bat dagoela, planteatzen dute konklusio batzuetan, ez? Ikerketa batzuetan, eta da, oraindik ez dagoela diagnostiko baten moduan esplizitoki jarrita, ez? Eta orduan, klaro, horrek prebentziorako bai lantokietan eta bar arazo handia dela, goitikan, ez? Nagusiengandik jasoko dugun mezua hori izango delako, eta hori eztabaidatzea oso zaila izanen delako, ez? Eta aurre egitea. Kirolaren inguruko obsesio honekin, gauza bera gertatzen da, ez dago diagnostiko bat esplizitoa, onartua, ez? Profesionalen komunitatean. Baina bai, badaudela ikerketak lotzea dituztenak beste nahasmenduekin, ez? Non dagoen, arriskua hor dagoela, ez? Hau garatzeak ekarriko dituela beste batzuk. Eta esan ditugunekin harremanduta elikadurarekin, loarekin, adikzioekin ere bai, ze hemen ere beste produktu batzuk kontsumitzen dira kirolean hobeak izateko, autoestimarekin ere bai, eta agertu dela portzentaia nahiko altu bat ikerketa batzuetan depresioarekin ere lotzen direnak. Hori izan daiteke, hausnarketetan agertzen denaren arabera, nekeagatik, bai? Zerbait barnekoa dela. Kirol asko egiten denean oso nekatua gaude eta gorputzak berez, sintoma batzuk hasten dira garatzen lasaitzeko, atseden hartzeko eta kasurik egiten ez denean eta ez diogunean gure gorputzari arreta hori ematen, zerbait larriagoa bihurtu daiteke eta depresio batean bukatu. Pertsona hauek ahalegin handiak egiten dituzte beren lorpenak ahalik eta handienak izateko. Eta beraz, ez dute proiektu bezero erantzukizun berririk baztertzen. Ordu asko ematen dituzte lanean, etxera eramaten dute lana, asteburuetan, oporretan eta gaixorik daudenean ere lan egiten dute, sekulako konpromezua erakutsiz. Zer iruditzen zaizu? Nik uste dut hori ez dela osasuntsua, ez? Azken finean, zuk gauza bat da lana egitea eta gero beste gauza bat da ateratzen zarenean deskonektatzea eta beste gauza batzuk egitea. Nik adibidez ezagutu izan dut horrelako pertsonak eta hori oso desantolatuak dira, gauza guztiak batera egiten ari dira eta gero berarekin zaudenean bakarrik bere lanaz edo bere gauzetaz hitz egiten dakite. Eta hori nik uste dut ez dela ona, ez? Eta azkenean beraietaz aspertzen zara. Bai, erran dizudana workaholikaren nahasmenduaren definizioa zen. Bai. Batzuk errata dute igual konpromeso hori ona bezala, baina ongi... Nik hori uste dut gehiegi dela. Lan egiteko bizitzara edo bizitzeko lan egiten duzu? Ni saiatzen naiz bizitzeko lan egitea. Nik nire orduak sartzen ditut, batzutan gehiago, baina gero ateratzen naizenean, deskonektatzen saiatzen naiz eta nire gauzak edo gehiago gustoko ditudan gauzak saiatzen egiten naiz. Eta batzutan etxera iritsi ondoren etortzen zaizu gura kontuak eta kostan zaizu deskonektatzea? Batzutan bai, orain agian gutxiago,
esperientzia gehiago daukadalko, baina batez ere hasieran asko kostatzen zitzaidan deskonektatzea, hori bai. Eta zuk zure bizitzan nabaritu ahal izan duzuela umore aldaketarik egun batean, bapatean? Bai, agian egun berdinean pixka bat estresatuta egon naiteke eta umorea ez da hoberena, baina gero agian egunean zehar, ez dakit, gauza onak ikusten ditut edo albiste onak ikusten ditut niregatik, eta posten naiz eta umore aldaketa nabaritzen dut, agian energia gehiago daukadala edo horrelako gauzak. Eta zure ustez, kanpoko faktorek, hala nola klimak edo estresak, eragina izan dezakete zure egoera emozionalean? Bai, noski. Nire kasuan, adibidez, klimak ez, baina estresak edo adibidez albiste txarrak izatea nire familian edo lagunetan, bai, eragina izaten du nire umorean, nire eguneroko umorean. Ezagutzen alduzu bere umore aldaketak kudeatzeko laguntza profesionala bilatu duen inor? Egia esan ez, nire kasuan ez dut inori ezagutzen, beste gauza batzutarako bai, badakit jendea profesionalak bilatu dituela laguntza izateko, baina honetarako ez. Lanari dagokionez, gure baloreetan arreta jartzea, ez? Zer nahi dugun gure bizitzan, non jarri dugun gure autoestimaren oinarria. Benetan mereziote duen estatus maila bat edukitzea horrek dakarren kontrapartidarekin, ez? Hori alde batetik eta bestetik, kontziente izatea, ez? Obsesioaz eta edo adikzioaz ari garenean, nahasmendu bat eta ari garela, eta horrek eragina duela gure bizitzan, modu orokortuan, eta horregatik dela arazo bat, orduan hausnarketa hortik egitea eta ikustaraztea horrek arazo gehiago ekarriko dituela, antsiedadea, estresa eta bar, eta orduan gure baloreak non jartzen ditugun ikusita, izango dugula bizitza hobea edo zailagoa, jarriko diogula gure buruari. Eta kirolaren kontu honekin, lehenik kirolaren balorea egokia izatea, bigarrenik kirola egiten dugunean, jakitea zertan ari garen eta laguntza behar baldin badugu eskatzea, eta hirugarrena, kontuz zeintzuk diren jartzen dizkiogun helburuak gure buruari, horrek ekartzen aldituen frustrazio eta beste ondorio desatseginengatik, ikastea aktibitate hori modu sano batean egitea. Eta horretarako batzutan kanpotik ere esan behar digutela nola egin behar dugun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.